Arratzalde hon txoriene, ze modu zauze pantaiako beste aldien, gaur barikue da, amantalak etxera, ez da? Barbitzera, noski. Zigor Iturrieta eta Patrizia Biteli bebai, etxera, aste osoan ostien, ez? Asteburua disfrutatzera. Baina, bueno, gaur, asti bukatzeko txorienen, ekarriko dugu, errezeta bat, zerba horri mamiak beteak urdaiazpiko da gaztakin. Zerbatik ez? Ba, zerbai, ze oso gozoa da. Ikusten duzu ja, nekauta gabizela da, asteburua hartzeko prestonet txiste honeikin. Beraz, zerba horri mamiak urdaiazpiko dagaztakin, dau zela nengo. Lehengo hartuko ditugu zerbak eta satituko ditugu horriak eta horri mamiak beste aldetik. Horri mamiak egosiko ditugu 15 minutuz, eta gero horri mamia urdaiazpiko eta gaztakin sandwich-antzerako bat bezala ingo dugu. Irinetik pasau, arrautzetik pasau, frijitsu eta gorde. Eta gero bukatzeko, saltsa bat eingo, pipar berdia frijitsuz, ardo txurixaz busti eta birrinduz. Hau oinarri bezala, gero zerba horri mami beteak, eta dana batera, dana jan. Eta behitxu, zerba horri mamiak, ingo itxugunak egosi baino lehen, jarriko itxugu forma berdinekoak, ze honekin gero inbiau, ogitarteko bat izango balitz moruan, olako sandwich bat. Orduan, hau holan egosiko. Sanjako vegetal bat. Bai, holan deitze dut zan, nire amamak ez dakite saltzeko marketinga itxen zauen edo, hau errezeta hau amama Juanitena da, da berak marketing bezala edo ez dakitzegatxik itxen zauen hortuko San Jakobuak. Bai, holan ezautzen die. Bai. Eta beteak inalditugu, nahi duzuena, txorienen egin izan ditugu, inaldia onjoz beteta, pikillo piperrez beteta, bakaiaoz beteta, klasikoena egia da, hau da, urdaiazpiko egozia, ero urdaiazpikoarekin eta gaztarekin. Hau, bueno, nik uste dut errezeta honek fama handia izan zuen duela 25 urte, jatetxe pila batetan, jatetxetan jaten zan zerbait da, baina, bueno, gaur egun ja etxeetan ere neiko ohikoa da, ez? Bai. Orduan, bueno, ez dauka, gaina, lana, pues bai, egozit ez da izer, baina gero egizan goxua geratzen dira. Oso goxua geratzen dira, eta jaten erreza dira. Eta gero, horrixak, zuk esan doztazue kameratik kanpo, horrixak itxen zinitula saltza. Saltza itxeko, nik iten duana da, erabiltzeko horri horiek, ero pure bat iten dut, ero bestela iten duana da, hartu, kipula pixkat erregozi, kipula hortara bota osto horiek, gero saldarekin busti, birrindu, eta oinarrian saltza moduan, esne gain pixkatekin beha ondo gozatu ingo zenuten, eta hori saltza moduan erabili. Eta bestela, bolatxoak egin, arrautzatik eta irinetik pasatu, eta holan, mokaduan jateko be oso goxua gertzen dira. Edo hamburguesa batzuk eitxeko, edo gure taldeko Alexek esan dauzku, berak dastatu dagoela noizbait jatetxen baten, horrixak zerba horri mamien barruta bai. Urdaiazpiko gazta, da zerba horri mamiak, eskatatatzen izen luzida. Eta nik etxien itxeutela da gorde, eta gero hau gustatzen jat beti horrixak itxen dut tipula bat, berakatz bat, eta horrixak eta patata egozia, eta piperautz gozua. Orduan hori 5 minut, bueno, ja patatia egozitxa ukitzen bozu, hori 5 minututan itxena eta oso gozua. Salteautea ostoiek ere, oso goxua geratzen dira, hartu aldituzu eta salteatu pixkat, eta ero gazta pixka gainetik bota eta oso goxua geratzen da. Aukera pila bat, eta, bueno, Patrik esan dena, bera mama hori marketingeko plan hori esateana dira, baratzeko San Jakoboak. Hombre, hobeto da hori esatea baino, bai, ziazerben familikoak dira. Zu norbait esaten zu, ziazerben familikoak dira, edertu hasi gara, edertu hasi gara. Ziazerbak ospetxar dauki edo? Ez, baina, bueno, nahi desan, gaztei saldu nahi badiezu, ze normalean, bueno, helduetan normalean ez, zerbak eta jateko arazorik ez da egoten, baina, bueno, guraso garenok, etxean, askotan, barazkiekin, bueno, burruka pixkat egin behar izaten da, eta erresa da esatea, bai, hau dira baratzeko San Jakoboak, eta horrela aurkeztu lan, gaini, hau lan, ja, frigituta eta hori, esatea baino, bai, hau, ziazerben familikoa da, atzo burrukan ibili ginen jateko ziazerben, hoien lehenguzu. Marketinga da. Azkenean, bueno, lehen esan duzu bai, honek erabiltzen die entxaladarako. Ziazerbak, espinakak erabiltzen die, nik ikusi izan ditut. Entxaladarako da gordinek, baina, hau, zerban horria, inoiz sekula bez. Bai, xamurra badira, gazteak badira, lehenak, honek ja, ondixo badi eta hori, baina honek fin-fina direna eta agian gero erabiltzeko lan bete eta iteko zailagoa direnak,
Oie, jan aldituzue, horri mamia salteatuta ero, eta ostoak hartu, eta ensaladan oso interesgarria dira, ze gainera, osto berdeko barazkietatik, vitamina eta antioxidatzaile gehien dauzkatenen artean daude, eta hemen ez dauko ohitura, baina Asian, ensaladan asko jaten dira horiek. Baina izan berria gaztea, xamurrak. Gaztea zutan ibezela. Hori da. Eta, egia da, gaur egun eskura ditugu hainbat eta hainbat osagai munduko ez dakiz ze puntatakoak eta zerbak berez beta bulgaris bar deitzen da. Zela? Beta bulgaris. Beta bulgaris bar? Baina ez dira bat ere bulgarrak. Ene. Oso interesgarria dira. Oso fina dira, ez? Baina nahi dut esan, erosten ditugu ez dakit nungo, ez dakit zehazi, txiaziak ez dakit zer, oso ona antioxidatzeiak, zerbak hemen beti ezagutu ditugu, azelgak beti izan ditugu, eta nutrizionalki oso interesgarria dira. Gure hortuko farmazia, ez? Joaten zara hortura, da, betu, txiaziak ez, baina zerbak beti izan ditugu gure hortuan. Nire amakointxe, onde txorieneko osagaia da, erosten nabilela, joan nintzen, merkatu pila batera, supermerkatu pila batera, fruta denda pila batera, eta enitxun aurkitzen, eolan lodixak, sartu ditugun bezain lodixak. Da nire amak hortuan zauzkan kolorezkoak. Zakan gorrixak, horixak, moreak, fin-finak. Eta horrek azkenien ez da balixo betetzeko, zuntza edo horri mamia, oso fina da, hori da. Orduan, holan danean... Okadutxoak aterako zen, txiki-txiki. Bai, holan txikitxuak, pintxoak morukoak. Eta azkenean, horrek bebai nire asko gustatzen jatena, lehen esan dutzuten platera, hau, horrixak, patata egozixa eta piperautza, eta horrek, nire amamak, Juanitak, itxen zauena da, honek txiki-txiki xezienean, pasatzen zauen, irinetik eta rautzetik eta frigitxutzen zitxun, bakarrik horrek. Osa, bete barik, zebe jarri barik, da horre beteta, da horre bebai, mokadutxo eta pintxo oso gozuak ateratzen dira. Eta hemen dan erabili aldugula, guk hemen oin hau egosteko erabiliko egun ur hau, etzazu bota. Ur hortan ja badaukazue barazki salda bat. Barazki baten sabore izango du, baina bota ez duzu ezetan nien behar, erabili alduzu nahi izan ezkero, ero bustitzeko gero erabiliko ditugun piper saltzero nahi bauzu salda pixka bota, ur hau erabili alduzu. Orduan, esandakoa, interesgarria dane barazki bat, gure baratzetan asko emoten dana, eta gaina, urte guztian egoten da, Eta, duela milaka urte jaten zana, Normalean Mediterraneo inguruan izan zen, hor greziarrek eta egiptoarrek betidanik ezautu duten barazki bat, eta, hemen Nafarroan asko ekoizten da. Baina beti izan dau, ospetxarra edo, ez dakit, 17. mendian, esaten zaben, erderaz esaten zan esaera bat, tienes cara de azelga. Arpe itxuri hori da zuri zauelako, Zola nerdi... Itxura txarra zaukalako, igual pertsona batekolan. Baina hori ez dakit. Baina, karo, eta itxura hona daukezu nien zer esaten zan, tienes cara de azelga rellena? Igual, esamiko zan, Claro, zea zer bat bete itxura daukazu, osondo zaude, guapo, etorri zagauta. Zuk esaten mozu, zer mozkoa da... Ez imaginau, ni eskongabien azela. Eta zuk marketinga gure zula hinbe baina zure kuadriako mutil batekin. Da nire esaten baztazu, zerba aurpegixa dauka, ni pentsako nahuen, ez da oso osasun egongo edo, ez da oso osasuntxu egongo edo, ez da oso politxe izango. Baina hor, erabiltzen dira, badago itura, nik ez da gire egizan nola dan, baina badago giza gorputzak ero definitzeko garaian barazkiak eta frutak erabiltzeko udare gorputza, sagar gorputza ero hori erabiltzen dira, Batzuk, segun zelako gorputzkera dan, uzot udarean eta sagarran erabiltzen dela. Nik sagarran ez dut entzun. Entzun dut, gitarran gorputza, madarean gorputza, baina beste gorputzik. Gitarran ez dut entzun, gitarrana ez da... Nola esaten da euskaz, eskombro? Eskombro gorputza entzun izan du. Bai, eskombro gorputza da zerba aurpegixan ikustut, bai, berdina diela. Osa, ez dala oso atsegina hori entzutia. Guazen gauzatzen egitara. Egon zara esaten, hau, zure amaman errezeta dela, eta zerbait daukate amamen, ero amonen errezetak. Zerbait badaukate, ze mundu guztia beti esaten du. Nire amonaren, ero nire amamaren kroketak, ero nire amamaren babarrunak, ero... Zuk zauko zure amamana? Ez dekoten, hori izapenik ez daukat. Karo, nik amama izan ni oso gaztien izan, nik amamak eta, bai, bixe galduetaz oso gaztien izan. Orduan, nik horrekoa zena nire tianak eta horre bai, niretzako nagusi zien, eta horre bai zien sukaldari haundiak eta artistak. Baina nire galdera da, hori beti izan da holan, ez? Denak daukate oroitzapenean bere amamaren, ero bere amonaren errezeta ez dakit mundiala, baina hemendik
30 urte barruela izango da. Nahi dut esan, gure generazioa, gure belaunaldia zarra garenean, aikitek eta amamak ikusita zer kozinatzen duen gaur egun, gure errezetak maitatuak izango aldira gure hilobengatik. Azkenik pentsatzen dut, guk azkenean ez dugula erabiltzen, edo ez dugula itxen errezetak, asko aldatzen dugu. Igual eukizeik egolako zure errezeta izarra dana, baina bestela gauza desberdin asko itxe ditugu. Nera mamak adibidez, nera mamak Juanitak, itxe ditugu hori, babarruna, lentejak, ziazer bat, guztana, karrillera, itxen dau, betiko errezeta, aukiko itxu ez daket, 25-30 desberdin. Baina gero, domeketan beti itxen dau berdina, astientziar beti itxen dau berdina, da orduan, gogoratu zeike jo, die, nera maman kroketak, nera maman arrai sopa, nera maman, bustan gisatua, ez? Baina ez dakit. Gure lankidearen alaba badakizu zer zango, Miraitaren ostiraletako pizza. Bai. Asan, zelako pizzak egiten zituen. Joango di, oiturak aldatzen, eta azkenian, zure seme alabek ze gogoratuko dago lan zuri. Seme alabek gure txian, zer... Gauko zu lan errezeta, beti eskatzen dut zuena edo? Hombre, gure seme alabek ez niri, edozein jango lio arroza tomateakin. Hori edozein tokitan jango lukete. Edozein tokitan, edozein ordutan, eta babarrunak eta baita. Babarrunak eta garbantzuak eta saleak dira, amorratuak, eta hori sekula ezetze ez diot esango. Orduan, agian, eltzekariak eta gure txekuak eta estimatuak direla. Pentsatu nahi dut, eta urte batzuk barru, ez dakit nire seme alaben umeek ero, esatea, gure itiken babarrunak eta zeona diek. Baina nik hori daukadana da, beldur hori ez dakite hemendik etorkizun batean esaldi hori hainbeste erabiliko den guk gaur egun erabiltzen dugu moduan. Nire amamaren babarruna zeona zi. Etorkizunea ez dakit eta amaman errezetia hau da, eta ontxerak utziko zut, amama Juanitan bidixo bat. Bai, bidixo bat? A ber. Zer, Juani? Zelan? Ondo. Ikusten dozu txorien edo ze? Bai, egunero. Gozian da zaldian. Eta nire laguna pe bai. Oso guapo zauze. Guapo begozin ninzu. Arkonda zurixakin da, jolin. Eta zigor be bai. Bai, zigor, hombre. Hombre, balitxo da asko. Musu bat, zigor, oso guapo zauz. Niretako bisan, zaze, bai, ondo. Baina... Patitia, hombre, etiekua da, Musu bat, misiondako. Eskerrik asko, Juanita, benetan placer bat, egunero zu horri izatea, eta, guk ere. Amama Juanita da, txorienetar, petua, beti ikuste dugu goixetan eta atzaldetan, eta beti ikuste dugu bi aldiz, atzaldetan guk izaten dugu, egunekua da, gero goixetan errepikatu itxen da, eta espada heltzen graba itxen dugu. Badaki grabatzen, horrek... Bai, bere telebistak badauka aukera bat, eta badauka grabatzeko. Tope. Oso erresa dana. Beraz, hori ikuste duzku egunero. Bueno, a ver, errezeta pixka eta saldo Patri zerrin duz, hemen kontu kontari biliga eta astuta daukago. Errezai dagoki honez, hemen dauzkau, zerba horri mamiak egosten, hemen jarri dut piper berdia frigitu indot, 50 minutu, eta hola, ja, koloretsua hartzen da bilenean, bota dotzat, ardo txurixa. Eta ontxe, bustiko, 2-3 minutu alkola lurruntzeko, eta hau ingau, irabiatu, eta gorde. Hau, ataratzen danean, enguna da, ostu edo osten utzi, eta hasiko gara gure urdaiazpiko eta gaztakin olako sandwich antzerakoak egiten. Lehen galdutu duztazu, aberbota binaren saldaren bat edo, baina bakarrik, pibar berdia da ardo xurixa. Kusiko zu bai, gozua ataratzen da, Juanita enrezeta, Ala! Hala! Gora, Juanita! Festa! Segi, hauta txorineko klasiko. Garbitxuko gero. Bai. Bestela bakarrik ez, irudizak zigorren agolan zan, ura botatzen eta esnea erortzen, da, oin jatanana dauki ez, Patri. Bixena daukauz. Ordan hau, oinarxan saltza moduan. Bai, eta itxoin, Bai. Lehenengo garbitxu inbiko, lehenengo apurtxo bat, buena botako, bero izeteko, jauzi da piper zatitxo bat, eta lehenengo errezetian pausue bai, hau, apur bat garbitzia, txukun aukitzia, ze hemen enbiditzugu honek sandwichak. Betetzen, ez? Bai, joango gara betetzen. Eta hontxe da, erreztako nik uztot zatirik zaiena, ze moztu ditugu zerbak eta zati desberdinetan.
Oina, a ber zinan anaia topatzea, ez? Ontxe, bakizu, hau joan bidala, bai, jolasten. Beraz, bueno, jolasten da, naiz eta berdinak ez esan, baina, bueno, ikusten zu honek antzerakoak. Hau joan bida, hemen, gero jarriko urdaiazpikoa gazta, eta gero beste bat gainetik. Hau, irinetik eta arrautzetik pasauko. Guk, eukiten gendun truko bat, Patri, hau jakin urrengo baterako, egiten gendun nahi bagenun pixkat finagoak geratzea eta zabalagoak izatea, hartzen duzu laban batekin, zapal batekin, eta hartu eta inbertzen duen. Zaratain. Pam, eta egiten duzu zena horrekin pixkat nahi izan ezkero estutxu egia direla eta ez dala ondo sartzen betegarria. Joten zen izkion da, egosita dagoenez, egiten dena, plap, holan, zuntzak apurtu, zabaldu egiten da, eta holan, finagoak geratzen ziren geruza moduan, eta barruan betegarria sartzeko ere aukera gehiago, zabaldu egiten zalako. A ber, noia beste bat asmatzera, nik hau, potolotxo geratzen da, baina azkenean egositxa dauenez, da gero frigituta joango denez, ingo, ondo. Ez da ditxango den, hori Ni batu zer daukadan olakoetan... Hola jango zinun, frigitu barik? Ez, nik olakoetan etxean inoiz saltza eta induen, ez dira saltza da iristen asko. Hau da mingaina moduan, mingaina eta olako gauza, badaude gauza batzuk, hori, enbiarritxuzula egosi, gero hartu, irinetik pasau, arrautzatik eta pasau, frigitu, eta gero arrautz estatuta daudenean, gero saltzan sartu, asko ez dira saltzara iristen. Horrela bere hortan daudenean, zoragarri egoten dira, eta, oso goxua. Niri, amamen errezetakin da gabizela, nire amamateren, nik badaukot, bazkenian, bixak bizidie, da, hartu gopitxo bat. Elduko alda zerbait? Esan dugu bidean joeten dira osagaia da, dana da astatu bida, hau gero gure taldiak probatzen dau da. Ona da, ondo da, nik uste ondo tako da, betegarria ona. Nire amamateren errezetiak geixen gustatzen jaten da arraizopia. Arraizopi itzen dau, gainera, umetan, igual ez jatzula hainbeste gustatzen arrain sopa, edo gustatzen gatzula geixau, fideo sopa, edo olako gauzak, guri txikitan pila, zeberak itzen dau oso gozua. Eta amama joanina, espezialidade di postriak. Postriak itzen dau, arroz esnian, atillak, postre tradizionalak eta klasikoak, itxeitxuz superonak. Zuk igual zure semealak egiko dau zure amanak, edo zure emaztien amanak. Gogora. Ni normalean aman etxera joten azenean jana nik eramaten dut. Bai, amari daitzen. Ama, jungo gara zure etxea basaltzen, baina lasai jana nik erongo. Ezkenean lana da. Lana dalako ixe da, eta ni badakit ama bera bakarri bizia eta oituta bakar, baina gero juten bagara 5 pertsona, baina egia da, anaia eta juten dienean, nire hilobek eta eskatzen dietena da babarrunak. Babarrunak oso ondo prestate ditu gure amak, eta babarrunak eskatzen dizioten normalean, nire anaian eta zehamalabak eta amama, babak gure goz, babarrunak bai eskatzen dituzte. Eta babak oso ondo prestatzen ditu gure amak. Nire amamak, nire amama Terek, batez be, berak aukizaren 5 seme alaba da, gero nire Gilla Fernando bai asko jaten dauela. Eta berak eskertzen dau, zu baldin bazoiaz, bere etxeko taperrak eramatera, ze bera oitxu daia, 6-7 pertson dako kosinatzen. Orduan esaten dau, zehosek izatzen dauen bakoitzean, ataratzen jakola pila bat, orduan taper pila bat itxeitu, eta... Zer txarto, ez? Jun beharran, ez? Taperrekin, Eta nik izaten dut baina, azkenien di, osagaiak, gutxi hau jartzia, da ez da baina ez, berak esaten dau, baina egia, Patri, ostras, lan hontan iten duarako lan, baina ez da, zu hoitzen mazara neurri batzuetara, eta zuretzako beti eskukada bat izan da, esatu zu, baina eskukada erdikin gero bestea zenbat izango da, aldatu egiten da, eta lapikoa oituta gaude, lapikoa erra izatera. Bai, ez betetzera. Bai, izozgailuak gaur egun, lehengo oskailuak ziren, oskailu holan, da izozgailu holoko atal bat izaten zen goian normalean. Bai, Txiki-txikisa. Eta gaur egun erdi eta erdi, eta zenbat etxek daukaten, armario oso bat dala oskailua eta beste oso bat izozgailua, ez? Ze gaur egun gero da produktu gehiago jaten dira izoztuak. Orduan, nik uste dut, hortan ere, prestatu lasai, eta gero gorde, izozgailuan. Hau konturatu naz frigitzeko sala. Ze beti, nik botatzen dut beti, oliba olio birgina, danetarako atara egiten gatelako. Baina gogoratu naz hau frigitxin bidala, beraz bota bitzat beste olixo hau, eta dana estalikot joateko apurtxo bat berotzen. Eta olioa erabili beldur gabe, Bai. Eta gero berrera bili. Mesedez, hori ere ohitura etxe guztietan behar duguz, olio botellak, gero guk etxen daukagu bat buztina zeindakoa, olioa erabilitakoa berziklatzeko eta erabiltzeko berriro ere, segun zertarako,
Eta gero, noski, ontzia, hori reziklatzeko, baina ja botatzeko. Itzen diolako jaboitxuak eta badozolako eskulan pila bat. Eta hori erabiltzen da, baita, ustot motorgintzan erabiltzen direla, gasolina ekologikoa egiteko eta erabiltzen da hori. Orduan, hori jendana da, egoten dira olako ontzi batzuk non bota oli hori birziklatzeko. Baina olioa aldala hortik bera ez. Inoz ez. Betu, hau, berotuta dauenez, gujoen bigara, gure sandwichak inditsugunak, ez? Gogoratzen duzue. Zerba horri mamiak, urdai azpikua, gazta eta zerba horri mami gehiago. Hau, irinetik pasalen da bizi, gero arrautzetik, holaxe hemen irabiatu ditugu 2 arrautz, eta hau ez da esebe botatzen, hau gero sobratzen danean, itxen daulako tortillatxo bat, edo? Hori gure etxean sekula ez da, bitu, lehenengo burrukatzen de, gure etxean lebatza arrautze estatuta gustatzen zaio horrela. Eta gero arrautzakin ni beti tortilla. Lehenengo tortillari ematen diote eta gero jaten dute arraina. Bai. Arraina gustatzen da, baina aurrena tortilla. Ze gaina tortilla horre dauka zaporea, arraina zapori hartzen da, eta hori bukaeran olioak endu, eta txak. Bueno, oin urdaiazpiko aipatu zen, guk urdaiazpiko egosiarekin indugu, baina omen dago, horre Espainia oin polemika neko desente egondaz, antzaren nekazaritza ministerioak, atara du araudegi bat, eta esan du, urdaiazpiko serranoa edo zein eskualdetan ekoiztu aldala. Berdin, baimena ematen ditu, nahi ditute, eta karo. Baina zigilua jarteko, ez? Bai, zigilua jartzeko. Eta kontua da, nik uste klima gauza batzuetan nahi ezkoa dela. Egia da horre lagunduko di azkenean, olako enpresa handiei izango dutela makinaria eta aukerak lehortzeko eta olako kamara handietan urdaiazpikoak eta hori, eta orduan ez diote ekoizle txikiei kalte ingo diete eta ekoizle handiei laguntza, ez? Eta nik uste dut, ez dakit, klima garrantzitsua da, eta ez dakit, hori guk Euskal Herrira pasatuz, guk hemen Gipuzkoan ero Bizkaian ekoizten ditugun gauza batzuk, eta Nafarroan eta Tuteran dorberaldean beste batzu daude, zainzuriaketan daude. Hemen ez daude, zegatik ez daude. Zerbategatik izango da, ez? Eta patata eta hori. Azkenean, garrantzia handia daukalako, nun zauden, ez? Eta azkenean, baimen hori ematen botzazu, mundu osuai, azkenean, industria haundixa daukien enpresei itxen dotzazu lagundu, ez? Eta txikixei kalte. Orduan, eta bin dute serranoekin, ez Iberiokoarekin, serranoekin. Hori trebelezen pasada, ez? Eta horre, polemika handia dago, ez dut, asarratu indirela, Andalusia horberalde hortan, asarratu indirela. Hori dago, trebeleze dago Alpujarretan, eta nire gurasuak etxi daukien ez Granadan, gu Alpujarretara joaten ginen bakoitzean, urdaiazpiko gozo-gozua, Da, bertokoak, apur bat asarre dauzela horrekin, gauza horrekin. Normala. Honi joango gara, gutxinaka buelta ematen, ikusten dozu. Eta zaitezte joan, gaur bigarren errezeta bat daukau, eta honen antzekoa da, baina, beste buelta bat eman dio, imaginazioari, burua jaten hasi gara pila bat, eta zerbait berriak. Gaur, ez da osteguna, ze zabiz barrezka. Grazia, ematen dira, burrengo errezetak. Zue entzuten duzuenean zerran zango, txiki hau, mekago la letxe. Ez, hori, zigorrek egin bidauen errezetia gero betikue da, gaur ez da osteguna, baina bebai egin bidugu, errezeta tradizional bat, hau ez da 2.0 neri ebez, baina, moldaketa bat, bai. Seguk, ostegunetan egiten dugun proposamena da agian moldaketa bat, eta bai izango zen agian, lehenengo klasikoa, oso klasikoa, nik gero ingo dudan errezeta. Ein alduguna da, ostegun batean inalko denuen ura lehengo, eta zuk eitea berzio hau, agian barruan aldatuz betegarria noski. Bai. Ze hau, barrazki jale batek ezingo luke, urdaiazpiko daukalako. Baina, urdaiazpiko kendu da gaztakin egin. Bai, hori da, urdaiazpiko kenduta, baina eropiperrakin, eta vegano batentzako, ingo genuke, hortik, arrautzetatik eta pasatzeko, ibili beharren, txitxirio irina gehiura, eta horrela, arrautzestatuta geratzen dira. Gero ingo genituzke, zerba horri mamiak, bete perretxikoz, eta ez dakit, beste onjoz. Eta gero, irina, txitxirio eta ur nasketatik pasatu, eta fregitu. Eta hori izango zen, veganoa. Aukera gongo zen, berzio hori. Aukera dau, nik uste dut danatarako. Beraz, hau, joango gara bukatzen apurtxo bat, eta segitxuan gatoz? Venga, ba.
Bueno, hemen ja bagabiz, azkenenguak ataraten. Eta beti ez, jarten dugu, olan plater baten, sukaldeko papera olixua xurgatzeko edo olixo sobrak edo jarteko, ezta? Hau kurruskari geratu da. Eta hemen bai daukau, piper berde saltxia. Lehen bai, gure talde lehen aipatu dugun Alesek iten dau salsa, holan, iten da kipulakin eta zenarioakin. Berak hori baskaldu duela. Bai. Zer barri mamiak. Ekarri dagoela justo gaur taperra, hau. Eta egin da bolako, aragi bolakin eta itxendan saltza honekin, tipula eta zenarioa da, holan. Nik honekin egin got. Bai. Beraz? Guk hau Juantxo jatetxean igoratzen naiz, klasiko handi bazala, eta egin genuen onjo saltza batekin. Juantxo jatetxean non, Donostian? Zornotzan. Zornotzan. Juantxo jatetxea betikoa, klasikoa handiena, Zornotzakoa da. Hau izan zen, Miguel Indurain eta txirrindolari guztiozuk ezautu dituzu Miguel Indurain, entzun da holan bai, ez? Bai, mutil, zematuzte usta akitela daukotela ba. Patre, Miguel Indurainek irabazi zaren dana guztia zuk orain di jaio gari egon zinen. Hortik, orduan jaiotza. Bera izan zen, beraien sukaldaria, selekzioko mundialetara juten zanean, Espainiar selekzioaren sukaldari izan zen bera, eta ezagutu zituen, hauek irabazi zutenean, mundialak eta Abran Olanok eta irabazi zituztenean, eta, hemen nini izan ditu bere errezetak, eta maitatuena txirrindulari guztiagatik ziren olako tutu batzuk kremaz betetako tutuak, kanutilloak, bereak, eta, ore horren errezeta hori pasatu ziren, eta hori da egiten zen bere amaman errezeta batetik ataratako. Eske, amamen errezetak, gaur esan dutzu egun moruan, onenak, eta txirrindularitzako energia hartzeko bai kanutilluak, eta bai honek zerba horri mami beteak. Beraz, jarriko ditugu nik uste dut, holan, bi, ningo minimalista, eta holan, niri gustatzen jat beti belarren bat jartia ontsa ez daukot, baina gero jarriko zau, argazkirako, eta holan, olixo txorrostada bat, holaxe. Beraz, atara sardezkia da labana, ikusiko, hemen lehengo planua lortu leikeen, lehengo erakutzikot. Hora, irriparrea, esmail, erakutzi. Zerba horri mami beteak urdaiazpiko eta gazparekin. Gora, mama Juanita. Gora, mama Juanita, benetan, eta eskerrik asko, eta zuek ere bai. Idatzi, txorieneabildueite.eus, zein da zuen amama, ero zuen amona, ero zuen amatxiren errezeta kutxuna, eta bidali guk egingo dugula hemen. Asmatuko dugu, ala nola. Betxuserako gazta urtua. Bai, ingo golan. Bai. Frauko unik eskuekin. Nire hau iruditzen zait, klasikoen artean haundinetako. Baratzeko Sanjakoak ez, baratzeko azpizun betea, da cordon bleu. Hemen holan, mirari zeldu jaku horri berdeak. Hau bai dala, Aldes Prime, ditzen da. Gure, bitu, holan jarriko zau. Nire zatiari izan, holan erdia. Jaten gabixera, hala. Bueno, bigarren rezatarekin guaz orain. Bai lagunok, zuetako askok asmatuko zenuten. San Jakoboa prestatu behar ditugu. San Jakoboak, otoitz. San Jakobo izango zen, apaiz baten izena edo? Jainkoren baten izena? Jakobo deuna. Jakobo deuna. Guk euskeratu ingo dituta. Jakobo deunak prestatuko ditugu patata frejituekin. Hau bai, nik uste dut, San Jakoboak etxe guztietan egin izan direla, ero dastatu bai, ze gaur egun egia da arategietan ja egin da ematen saltzen dituzte, baina nik ezberdin egin dut. Hau, lehen egon naiz gaina bere komentatu diot, gurekin egon zan lanean Lope de Aro hotelian Bilbon, ez da inungoa zan, asturianoa, ero, katalana, ero, eta arek egiten zituen berezia, berak ez da zuen, nirea dira hobena. Eta moldatu nola egiten zuen, Urdaiazpiko goziari igurtzen zion, ziapea eta estia. Nahaztuko ditu hori igurtzi, eta erdian gazta brie gazta botatzen ziren. Orduan hori zan bere San Jakoboen ezberdintasuna. Bestela San Jakoboa, lehen Patrik erabile duen Urdaiazpikoa, Urdaiazpiko bat, eta gazta holako xarratan jarri, irinetik, garrautzatik eta ogi birrindutik pasa, eta frejitu. Ez dauka beste zer. Guk nola ingo duen, aurrena patata frijitu batzuk ingo ditugu, eta patatak frijitu bitartean, fungo gara hauek egiten. Eta gero, olio berdinean ingo duena da tara patatak, eta ja, montatuta izango ditugunez, frijitu besterik ez da izango. Ondo. Eta listo. Orduan,
esan dakoa, lehenengo oliba olio xorrota dagoen bat. Baina, ona, beldur gabe. Eta nik, gure etxian bakizu, patata frijituak jaten ditugunean beti. Berakatzan, nahi eta nahi ez. Hortxe, bueltaka. Baina etxian San Jakobuak lehen esan doztazu igual etziela San Jakobuak, baina bueno, gure moldaketa edo neramak beti itxen dagoena, jartzen dagoelako erretilu baten, lehenengo bexamel geruza bat, gero jartzen dago urdaia espikua, gero jartzen dago gazta, gero bexamel beste geruza bat, usten dago osten, eta gero hori mozten dago laukitxo txikitan, eta frikitxu txitxu, pasatzen ditxu irinetik, arrautzetik, eta ogi birrindutik, eta hori itxen dago frikitxu. Eta horre dien etxean San Jakobuak. Bai, hori gehiago izango zen, bai, teknikoki bilarroa erara izango zen, lan bexame hor frituen artean sartzen direna, baina bai, bueno, zoragarriak. Horre die, 2.0, Patri. Eta gero guk, Bilboko ikasle pixuan itxen ginean da, urdai espikua jarri, egositxa, gazta xafla bat gainetik, gero itxen garen rollito bat bezala, eta aura arrautzetik da, irinetik da, ez pasata, listo. Holan, sartakinetik da, gero gazta urtzen zan barrutik, eta, bueno, hori zan gure ikasliak iken, seguro zoa. Gozua zeuen? Gozua zeuen, bai. Jazta, horrekin nahikoa da. Erreza zan iken, bai. Bai, oso erreza, merkie. Nahiko dana dauka. Gozua. Dana dauka, gozua da, erreza da, eta merkia. Segi seguro. Erosten dut. Erosten dut, horrela da, bai. Eta, bueno, egiezan, nik ez dakit, San Jakoboa nundi datorren hor, Frantzian badaukate cordon bleu deitzen dana. Hori okeliaz da, ez? Hori izaten da okela, gazta, urdaia espikua da. Hori Asturiasen badauki katxopua, izango zen katxopuan antzakua, ez? Baina katxopua XXL. Bueno, katxopua da haunditza. Bakizuko Asturiasen bikoteak eta nik jungin eta hane olako, lasterketa bat izan nuenik, eta jatetxe bat erango tradizionala, eta katxopo XXL. Eta ez da izan da, olako bi, eta behiratzen dugu zerbitzaria da. Ez, horako bat bintzako izaten da. Eta guk, mesedez, ez da gizer. Esan bagenuen, esan genuen. Etortzen da, horrelako bandeja batekin. Ni neria bukatu genuen. Belarrietatik behatarek ez izai, baina Maialen hau nik janingot. Eta janingot, eta janinen, Maialenek izizan erdia beriana, eta etorri zan zerbitzari, eka, abestar meo, eta nire zan, baina zindu jan nire bikotea nada, tipo holan geratu zan da. Neikoa dauka, baina oso hundia da. Bai. Ez dakit ezagutu zinunzuk, zauen lehen, onjala, igual pandemia, baino lehen hau itxizabien, zauen armintzan jatetxe bat begotxu. Bai. Entzundakoa daukat, hori entzundakoa daukat. Eta oso birala izan bidixua Facebooken eta zezke getxon duen dau, 15 minutu da dago fueten ginen, noiz hemen kuadriako bazkaixa itxera eta holan. Eta izeten zen bidixuak nola frijitzen zaben hori, eta holako paellera, bueno, ez dakit zenba sentimetro aukiko zaben horrek, baina hor frijitzen zaben, zezan bebai, holako, katxopo, ikusgarri xasan ura. Eta jarten zinenean jatetxian, lehen hau, enkargago izinun, eta galdetzen zotzuen zenbat izan bizari da. Horren arabera, eurak esaten zotzuen bata edo bestia. Ze jendia hausartzen zan da esaten zauen, bat bintzako, baina ura zan, bat launtzako. Bat launtzako? Bai, ze gero lehen hau jaten zinun, etxian oso ospetxu ezin kroketak, eta, izaten zen bat launtzako. Baina horrek, begotxukuak, ez zaukon, ez ziaperik, ez estirik da, niri pentsatzen gatori, pasada bat. Ez dut olan sakura pro, zu, ontxe? Nik hemen ningu dana, hau izango da, gero, esate izuet, zerbait ezberdin egitarren, eta nahi baduzu horrela frogatzen duzu, eta bestela, ez duzu ezetan egin behar dago, Hau da, esan dakoa, nahi dualako, ezberdin izatea gure San Jakobo hauek, eta ingo diogu, hemen bortxa daukat, eta igurtzi ingo diogu pixkat barrenetik. Eta gero, esan dakoa, jarriko dio brie gazta. Zuek edozein behi gazta, hemen bakizuen mozzarella, olako behi gaztak eta hobeto urtzen dute. Nahi izan ezkero, idia zabal, ardie gazta bat erabilialda, bai, erabilialda, baina horrek urtzeko eta aztia, nintzako aukeran nahi hau ditut behi gaztak. Orduan, izango zen, arrazoia, eta ni oin batzuk egiten jungo naiz, horrela, igurtzi. San Jakobo edo Jakobo, izan zen Basileako patroia. Eta berez ez da hortik datorrela, ez dakit, errezeta horren salia zan, edo ez. Eta gero esaten da, Espainiara sartzen dela 20. mendian, Sevillara. Ez dakit horrek flamenkinak, handaukien flamenkinen forman, edo San Jakobo forman, edo ez dakit. Baina horaz izien jaten. Deriño.
zer dira flamenkina. Ez dakitzu zan flamenkina? Ez? Beraldera oso gutxi jun izan, Jo, gomendatzen dut, oso famatu die, da izaten die xolomua, gero urdaiazpikua, eta gazta, eta itxen dituzte bebai, olako rollituak nik ikaste pixuan itxen hauen berdinak, eta horre pasatzen daue, arrautzetik, irinetik, eta hogi birrindutik, eta hori zerbitzatzen dago, eta olaku edia da jendea jateitzu, holan eskuekin, oso gozue dauz. Bai. Bueno, ikusten duzue, brie gaztardian, bai. Eta horrela, ez ditut, nahi izan eskero moztu ina ditu, eta nik, San Jakoak iten dituanean, hau arategira jutenaz, eta eskatzen dut, Loditxua. Finak inin alda, baina moztu behar izatea. Orduan, hemen patatak iten, eta beste hauek berdina. Jota zelako, onak egoten dien arategiko San Jako hueve bai, ez da? Arategizetan gaina, hor, gu, alberdinera juten gana, hor, ezberdinak izaten dituzte, bai? Eta hiruero, bat txerri xolomuakin da indakua, eta gazta, beste bat daukate, xerrakin, eta gero, hau klasikoa, betikoa, bai? Eta uste daukatela, hirugarren batero, ez da, beraiek galdituko diot. Aragi xetuarekin, egiten dute, hamburguesa fin-finak izango zen, baina horrelako fina, eta ero gazta erdian, da ero beste aragi, eta ero, hori betikoa, irina, hogi birrindua eta horti pasatu, eta listo. Eta oso goxuak, gure etxean umei gustatzen zaizkie. Bai, da, hau, bueno, ikusten duzu ez, pantailan beste aldian oso erreza dala itxeko, osea, bakarri da azkenian, urdai espikua gazta, gero arrautzetik pasa da oso erreza da. Baina askotan ebe saltza itxuste injakuak eta arategisetan eta oso gozuak. Gaur egun nik eskua jarriko nuke, Patri, euneko handi batek San Jakoak inda erosten dituela. Bai, ziurrenek. Bai, eta, bueno, egia da, arategietan, bueno, hemen askotan zaten da, gaur egun, bai, arategiak hortan ere, pausu bat aurrera eman dute, eta ikusiten merkatu bat dagoela hor, janari prestatua saltzen, eta oso ondari direla lan eiken, eta goi mailako produktua prestatzen dituztela. Bai, da lehen prestatu ditugun, hori, zerba horri mami betiak, edo pipar betiak, edo olako gauzak, edo lehengogunien inginun bebai, bustan gizatua, edo txalmasaiak gizatuak, eta olako gauzak. Tripakiak eta olako gauzak, inok ez dauz egiten etxien, ja? Ze, karo, denbora asko da askok eta saltze itxuste inja da oso guzuak. Osa, ez supermerkatukuak olan inja dauzenak industrialak diena, baizik eta zuen etxeko arategitakuak. Zuen hausokuek, edo zuen herrikuek, edo... Gaina bere izena badakizuena, harakin horren izena dakizue, bere bikotean ordan, eta... Abizena nun bizidan txarra egoten badabe Juan Seike horra da. Bueno, baina gomendiok eman. Baina harakinak gainak gaur egun Patri eskertzen dute hori, hartu da, bezero egandik, eta iten dituzte gauza berriak. Ni horatzen naiz azkenengoa, honet txemakin zuena, sobrazada bat. Bitu. Mallorcako sobrazada, eta bitu, sobrazada zine azeite frogatzen da. Eman inzian pixka proba, eta esan, una. Eta bai, pixkate hobetu behar dut eta ez da izer da. Eta hori harakinak iten dute, gauza berriak atatzen nahi dienean, betiko bezeroekin, eman probatzera, eta gero, hori, beraien esanen arabera, aurrera errezeta horrekin, ero esan, ez sobrazada, Mallorcarak utziko du. Zuk segi txistorra eta oso nahi duzula, odolkiak eta hori, sobrazada. Hori, bilun badauz, nire bilagun batzuk harakinak ziren, eta ontxe zabaldu, jala 6 urte, zabaldu zabien Black Label izeneko denda bat, eta ansaltzen dabe hamburguesak bakarrik, eta orduan itxe dituzte hamburguesa desberdinak. Adibidez, azpizuna, idia zabal gaztakin, beste bat, ez dakit, xolomua, perretxikuekin, bestia, oiaskua, gazta urdinak, eta itxe dituzte, igual dauzkie, hoge edo 30 hamburguesa desberdin. Kombinazio desberdinak, bai, dani, juetena zenean atzei ditut, nire gustatzen jatenak, dani txuletianak gustatzen jat, eta gero azpizuna idia zabalakin. Asko gustatzen jat. Eta gero dauke bai oiaskua espeziekin oso gozu bai. Juetena zen bakoitzean, eurak beti astero itzen dago zehose berrixa. Eta bai, ematotzue probatzi, holan txikitxo bat, edo erdi bat, edo... Eta jueten zara da, honek, arrakasta izan dago, honek ez dakiza da. Eta bai, holan jueten dira. Zezan minutun, ez dut txapiakin ikusten hau euskara... Txapia beste erropan duko, kaleko erropan duko. Kaleko erropan duko. Nik mantalian. Baina, bixartik aurrera ja igual, Euskaraldia bukatzen da, zuk txapia eukizeik jarritza, Baina Euskaraldia ja bixartik aurrera bukatzen da. Eta egia da, zenbat lagunekin, sorpresa hartu dugu, agian beti erderaz hitz egin izan dugun lagun horrekin, ikusi diogu belarri presteko txapakin, eta animatu gara berarekin, euskaraz egiten, eta hori gauza politia izan da, gure inguruko jendea, zenbat jende, lehen beti harremanak erderaz izan direna, pixkanaka euskaratzen goaz, eta jendea lotzak kendu da hori, jende pilatek lotzaz,
Hoiekin bakizu polikiago hitz egin behar duzula, batueraz hitz egin behar duzula, ezin duzula esan fan ingo naz, ero... Bueno, igual esan zeike da, gero azaldu da, holan danok ikasten dugu. Arrasaten fan esatea zuela. Arrasaten fan esaten da, eta erronka, bueno, ez da erresa, baina hemen daukat urtzaldiak daukon abesti bat, ez dakitzu dakitzun kantua zenik, abesten, bueno, bakizue ausartzen nazela, baina nik ez dakit kantu hau da, beraz igual, zu bakizu. Urtzaldiak esaten dau, zaila bada, ez da ezinezkoa, eta zaila bada, badau lortzia. Ena surtzen jarraitzaile, orduan ezin dut esan. Entzun izan dut urtz, bai... Jarriko hemen sakonetik, igual, olako doinutxuren bat. Hori da, urtz entzun izan du, baina nahi dut esan, nola esan beste neskalemunekoa, ez du itxe bere izena eta. Rosalia, Zaldibarrekue. Rosalia baino lehenago urtz entzun genuke. Nere kotxeak baimena dauka urtze entzuteko, baina Rosalia okeran ez. Bueno, kusi duzue, patatak frigitzen, hemen, beti dago, sukaldean inbardala jakin behar da, moldatzen, beti lana egoteko egiten zerbait egiten, beste zerbait egiten du mitartean. Patatak horredoaz, biguntzen, poliki, eta oinengo duna da. Arrautzatik pasatuko ditugu, bueno, irinetik, arrautzatik, eta ero ogi birrindutik. Eta ero, ja, patatak inda daudenean, orduan izango da, olioa bero izango dugunez gainera, baliatuko dugu, boixe, bertan, frigitzeko. Ze hauek bebai, frigitzeko garaian, onena beti izaten da lapiko handi bat olan, olio askokin, eta ja behin barruraino sartu, eta beroak frigitzea goitik eta betik, ez ibili behar izatea buelta ematen. Baina, bueno, etxean normalian beti egiten duguna da, erdiraino, eta ero buelta eman. Baina, izaten maio horrek frigitzeko gailu bat. Ta, inbeste olixo bebai ez gastatzeko, ez? Olan, bueno, erdiraino jarri da buelti emon, ez da ezebe kostaten, da aurrez ditzen duzu bebai olan olixua. Bueno, erabilea da, olio hau, egia esan, bueno, San Jakoba egiten dienen, ogi birrindu pixka geratzen da azpian, nik egiten dudana gainekoa kendu, eta gaineko hori, gero, oi asko fregitu alegunean ingen moduan iteko, beste fregiteko, oso ondo dago. Bueno, eta ontsa auki dugu Euskaraldia, eta ontsa daukau beste erronka bat, ETB-en, daukagula maratoia. Hemen uste dutzu dugu, webgunia da hor alzai sartu eta hainbat transferentzia edo bizuma edo igo bidixua gatibon abestixakin sakonien bustitzen, azkenean erronkia da bustitzen garela, ez? Esklerosi anizkoitzan ikerketian alde. Bueno, da gaixotasun bat, ez? Esklerosi anizkoitza afektatzen dauela Euskal Herri mailan 2600 pertsonei. Eta ez daukala inungo sendabiderik, ez? Ez daukala inungo sendabiderik. Eta orduan, horren ikerketia sustatzeko eta alantzeko. Joan San Urtean, izan zan, Joan San Urtean Alzheimerran inguruan, isa 900.000 euro lortu izan ziren. Berez, aurten zelan moldatzen garan, eta, Zigor eta Bixok egon gara abenduak 16, EITB-ko maratoian, beraz, han ikusiko huelkan. Egia da, Euskal Herritarrak alde hortatik, eskuzabelakoa gara, eta jendeak diru ematen du, eta urtero, diru kantidade handiak lortzen direla, orduan zuek segi horrela, eta hor, jende pila batek eskartuko dizu ez azkenean, olako gaixotasunekin da gertatzen dana, ez Patri? Ez bada igual, zure etxean ez, baina beti daukula ezagunen bat, beti gaukogu norbait lagunen batero, izan dezakena, orduan, hemen, garrantzitsua, ogi birrindua, ondo estutu, arrautzatik pasata gero, eta txak. Eta hone ja, hobeto saltzen dira, hauek ez dira, ez da gizu saltzen dituzte batzuk hor perfektuak, karratuak ez. Hone dira etxean egindakoa. Beti esaten dugu, artisauak. Bai. Bueno, utzi guzue, hauek, hemen, ogi birrendutik eta pasatzen, patata bien bitartean hemen doaz egiten, eta gero izango da hemen, fregitzea besterik ez, tintau. Bi bakarrikin goitu, bale, Patri? Venga. Gustakotan nintzako, lantaldiak... Gero, elkarri taperra, gero eraman leike. Ez di sobratu lehen konserva horri mamiak, ala? Ez di sobratu. Nola ibili dien danakan, Nam. Lapurtu bizu patatat. Vale, zuzalako, Uxua. Bueno, hemen daukazu, Gure gaurko bigarren errezeta. Jarri patatak, bai. Niretzako beti hau izaten, hau da. Hau da idala bizio, hau. Berakatzena. Hau da, afari baskari gozari bebaiko txua, San Jakoboa patatakin. Dana frigitxua. Berak esan du, San Jakoboa patatakin. Klasiko handi bat, mundu guztiari gustatzen zaiona.
Bueno, baina ni desietan hau probatzeko, hau ziapia eta Ez estixake. pentsa ematen dio Nikolako zaporik, Patrik? Emango za hola nukitu berezi bat. nik Gazta da gehiago. Pentsatu, oi ama, Gastan honekin kontuan. txaltu moztu dio. Goiaz. A ver, Haundixe basitzen duen hartu. ze txik, haundixe da? Bueno. Atara berri da, Patrik? Nire amonak esaten zuen. Erdera esaten zuen. Agato goloso se la quema el hocico. Mama burko sekua esan. Errintzaio. Baina, lasai. Rekuperatuko da. Aste bukara guztia dauka horretako. Eta zuek aste bukara guztia, deskantzatu, kozinatu, ero nahi duzu nahiteko. Etorri zaitezte. Ze ona. Gurera. Ontxe rekuperago eta hotza, gatibua besteko. Bueno, eta bukatu da txorien, egon debili. Euritan dantzan, Kali